Gure herriaren nortasunaren ikur dira herrikirolak. Landa, itsaso edo baserri eremuarekin dugun loturaren seinale. Eta lotura horren aparteko lekukoa dugu Deunalken Iruntsiberri. Kirol jarduera ezberdinetan ibili arren, herritarren artean herrikirolak sustatzea izan du helburu. Parte hartuz eta pistatzaile gisa. Azpimarratu nahi dut, gainera sari honek kirol jardueran izandako inplikazioa eta egindako sustatze lana nabarmentzea duela helburu. Eta zentzu horretan, goraipatzekoa da Iruntsiberrik egindako lan eskerra. Lan horren baitan, aipatu nahiko nuke, herrikirolen praktikaz gain, Iruntsiberrik herrikirolari egin dizkion aportazioak elikaduraren eta entrenamenduen sistema modernoak proposatuz. Era tradizionaletik modernizazioaren bidean jartzearen protagonistetako bat dugu. Eta eskerrak eman berdizkiogu horregatik. Dakizuen bezala aurtengo kirol astearen gaia herrikirolak izan da. Oso ezaguna dira gure artean modalitate ezberdinak, baina kirol hauek praktikatzen dituztenen izenak ez hainbeste. Aukera hau aprobetxatuz eta Iruntsiberriren baimenarekin ez nuke aipatu gabe utzi nahi gure herrian eremu honetan lorpen handiak izan duen kirolari bat. Maria Gabilondo. Segan, maila ikaragarria erakutsi du urte askotan, hainbat txapelak lortuz. Oraindik ere, gizonezkoekin lotzen den kirol mota honetan, animoak eman nahiko nizkioke bide horretan jarrai dezan. Eta bukatzeko udalaren eta kirol patronatuaren eskerrona adierazten nahi dizut Iruntsiberri. Eta hainbeste grinez bizi dituzun herrikirol lanetan, aurrera jarraitzeko kemen hitzak transmititu. Zorionak. Esker, izbate hori egiteko. Esker, erretzen hori da horrekin errepatzeko den. Neko sentimentu nago, asko ezin ditza egin. Nik pentsatzen, ez nuk pentsatzen, gau polako gauzik, ikusi behar nunik, eta kutsiek ez nuk pentsatzen. Eta hau izan da nentzako sorpresa bat izuak. Bat herriak alkateza eta bere inguruko lagunak egin duena, eman diatena, nire bizitza guztiko rekuerdo bat izango da. Enaiz astuko bizina izan arte, eta masketodo handaino herriakin. Eta hemen azaldutan inguru, hainbeste jende, hainbeste lagun ezagun, gutxiek ez nun pentsatzen, ikusi behar honik. Eta oso errez pagatzeizuet, eskarrik asko, mil esker esan da bakarrik.